gertatzen da, Kelly? Ezin dut lo egin. Oea zuloz beteta dago. Gogoan dut kanpalekura joan nintzen lehen aldia, pare bat egun behar izan nuen oitzeko. Nien sekula oituko. Baina irrika zeunden biharko lasterketarako, taldeko kidea zara? Doala besteren bat nire partez. Elitzateke gauza bera izango. Zure falta sumatuko genuke. Oh, aita! Dantzari ona zara, Odet. Aizparekin joan behartzenuke herriko dantzaldietara. Denak niri begira egoteko? Ezingo nuke. Ondo pasatuko zenuke ba! Oh, hartopila! Azukrestatuak dira, zure gogokoenak. Hori txokolate! Pixka bat bizkorrago eta egan egingo duzu. Hori dasmoa! Zatoz, berriro irten behar dut, gustatuko zaizu. Mi esker, baina... Baina ez da ala? Bai. Gozaldu nahiko zenuela pentsatu dut, Mari. Sagar tarta eta zukua. Zoragarria zara, Odet. Aurkitzuliko naiz laguntzera! Ongi, baina ea lortzen duzun lautik lau. Zer modo zango zakura jotzen badut. Anatzeko zakura? Txantxetan, ala, ezinezkoa da. Nire hitz gogokoena da. Harrigarria. Harrigarria gorentasuna. Mil esker, Retri. Zaude geldirik. Zuretzat erraza da hori esatea. Ez zara aitotzen arita? Hitz egiten dakizu? Jakina. Eta orain hau zabali geratu behar duzu, alaskatu egingo nauzu. Ongi da. Gizakia da, gure basoan, gizakia! Ez, gelditu baten batek. Esan amaitzen denean. Ez, begira. Begira, Odil. Ez da patetikoa? Patetikoa. Txori txiki batek esan dit belarrira, neska batek kristal magikoa askatu duela. Ez zara batzu izango. Iritsi da zure amaiera, Rodbar. Nireak egin du beldurrez dardarkanago. Egin nahi duzuen barre guztia. Baina Odetek eta nik basotik kanpora bidaliko zaituztegu biok. Lila!